Orduan hori, ondo hasi festak, zezuek hasiko dituzuen lehenengo, beste jok ez ditugu hasi, osea que, bueno, ongi etorrixak txikixak, ongi etorrixak familixak, eskerrik asko etortziarren. Zeinen une gozoa, zein xamargarria, betiko uztartzeko zu eta herria, bertzoz eman nahi dugu gure aldarria, Elgoi Bartar berrioi ongi etorria, ez jaio zinaten hartxoen aurrean, irripar bat dugula denok Espainean, hasi zaitez etxeko magale pelean, da gero librezi urte joanean, Elgoi Bartar eta euskaldun mundu zabalean, Elgoi Bartar eta euskaldun mundu zabalean. El premio al Club Deportivo Valencia, campeón del campeonato del Elgoi Bar. No, que se note.